Sarekada berri bat ikusi genuen. Lau lagun atxilotu zituzten. Jaikiari elkarteko bikide, Fernando eta Oiana, eta etxerat elkarteko Nagore eta Izaskun. Duela bi hilabete, eskaz, ikusi genuen nola gure zeni depresoek defentsa eskubiderik gabe geratu behar izan zuten. Defentsa juridikoa ukatu zaie sarekada horren bitartez, eta elkartasuna ere bai kriminalizatu nahi izan dute. Oraingoan aldiz, osasun asistentzia ukatu nahi zaie. Eta oso larria iruditzen zaiguna, senidei asistentzia ere bai. Estatuen mendeku politika baten aurrean aurkitzen gera berriz ere. Oraingoan, senide eta lagunen aurka oso bat gehiago eman dutelarik. Ez dituzte atxilotu senide izateagatik, falta zena. Baina